Bueno, azteko da behin, zenbat urte askazu, harri jasotzaile izateko nahiko gaztia zea. Bueno, 15 urte askat, baina, esan berra du ni txikitatik hasi nintzen da, nahiz tagoan gaztia izan alare. Bai, zuzako bestentzako gaztia zea, baina zuzat denbora desente aritu zea ja, ezta? Harri jakin. Ni oan aurten bizitza erdila ingoet. Bizitza erdila harria jasotzen, ai ama. Ze orduan, 7 urtekin, 8 urtekin hasi zinean? Ai ama, eta ze nola aztea, 7 urtekin harria jasotzen? Bueno, bai, beti txikitatikan aitakin juten itzan, txapelketa eta esibiziota, eta gero aitonan argazkiketa ikusten ditu, eta 7 urtekin aita izan nion, hasi nahi nula, nik bai probatu nahi nula. Zeatikan ezin nun, eta esan zian, bale, nahi baldin maezu, egurrezko harri txiki batzuk intzizkian, eta hortikan aurrea. Osa, zu izan zinen nahi zendun da hasi? Bai. Ai, ama, aita kasu, Joseba Ostolaz haundila, ez da? Bai. Bagina txapelketa irabazitakoa. Bai, 7 bat irabazitezka. 7 txapel aldazka, ai ama. Eta bueno, aitonare bai... Bai, harri jasotzailea zala, ez da? Bai, beha txapelketa baino gehiago apustu eta da habilitado. Apustu zalia. Bai. 12 apustu? Eta danak irabazita. Benetan? Ai, ama, apustu egiten hasi berko zea zure bai orduan, ez da? Zukin aldezu baten bat? Ez, handik ez. Handik ez. Hemen sortu urtein arte ezin apustu ikin, Bueno, karameluak eta gauzak eta, badaude jolastia. Bueno, zezan behar nizun. Eta zertan irabazi zituen aitonak apostu horiek? Bueno, ez dakit, seguru nola izango zen, baina, bueno, beste harri jaztaien kontra eta gehien bat, ibiltze zen, 1 kiloko zilindruak egin daula. Bai. Behaginak gehiago zen, igual, ordu erdin harria jasotzen, 1 kiloko harria behin da berri jasotzen. Bale, zertan obia, harria jasotzen o apostuak egiten? Bueno, bila, nik uste, 12 irabazteko. 12 irabazteko apostuak egiten hona izango zen, hori garbi dao. Bueno, orduan beha zan nabila harri txikiakin askotan altzatzen. Bai. Vale. Aita izan da, harri handiakin da txikiakin ebai danien ibili da, ezta? Bai, aita beti danetan modatu ondo. Danetan ondo. Bai. Eta zein da zure habilidadia? Zu harri txikian o handian o... Bueno, danetikan ikastet, danetikan ibiltzen naiz. Azkenen emakume mundun ez da gauza asko gaur egun. Aigea pixkanaka, baina, bueno, orduan danen pixkatu hiltzeko, txikik eta hondik danak probatzeitu. Danetik behar da orduan, ez da? Bai. Bale, baina nahi osu txikiakin ibili askotan altzatzen, o nahi osu handiakin ibili, o zen nahi izatezu? Nik igual aukeran nahi handiakin igual. Handiakin nahi jo? Bai. Bale. Eta handian, zenbat arte altza ezu handian? Ni behin altzan nun, nola zan? Peñaferra urri zaharran, baldak izuan, Julen, izan laike? Bai, Julen. Rubi jua. Jo, pearekin zinei harri bat altzatzia, ni horre ongo nintzen, 75 kilotan hola, eta altzara zizin 75 kiloko harria, eta guztet 3 egun hola lumbagoak ino nintzalakeo, ai ama. Zu zenbat arte altza ezu? Nik aurten indet nire azkenengo rekorra, 85 kilokin. 85 kilo? Ai ama, zenbat kilo zehazu? Ni 60 nahi zailatzen. Hortxe ibiltzen naiz, alau nahian, baina ezin. Baina ezin. Eta zein zantzan, bola bat, o zilindriku, o laukila, o... Rektangularra. Rektangularra. Bai, pixu handik altxatzeko teknika aldetikan, errexo da. Eta, harri handi altxatzeko rektangularrakin inun. Bikain. Bueno, eta astezean ian, 7 urtekin, harria jasotzen. Nola aztezea 7 urtekin harria jasotzen? Ze harri mota hasi zinen jasotzen? Aitak txikitatikan erakutsi izan duit harri guzti jasotzen. Teknika ikasteko garrantzitsua da, eta txikitatikan harri guztik entzizkian egurrezkok. Eta horrekin ibili nintzen. Horrek harriezun bat, 125 kilokoi, 25 kilo jartzeu, zenba kilo azka? 5 kilo inguru izango. 5 kilo inguru. Bai. Hori da, ikusi eta harria horrek harriezula, eta txalekoare bai, zexala, da txaleko horrekin ninaltzen duen. Bai, 7 urtekin txaleko horrekin hasi nintzen. Ai, ama, ze ona. Eta orduan, jendia zezate zizun, jute zinen, ze plaza jute zinen, da lasai o nerviosa, o nola jartzen zinen? Bueno, aurrenengotan goatzen naiz nerviosa neola, baina, bueno, gero ja unitzen oitzen, da oan ja disfruta oitet, eta ondo. Baina aurrengo unetan, bai, hasieran harritu, ez, umek ez dia ikusten da neska gutxio, imaginatu ni azantzia. Jende harrituta, eta jendia txaloka, eta posi, da, ze gora etorte zinen, edo nola izatezan hori? Bai, jendian txalokin da, motivazioa, asko laguntzeu, bai. Bikain. Bueno, eta hor ikusi txapela bat eta danare bai ekarri ezula, ze, zautzan irabazitakoa gainea? Bai, rekord bat inun, eta
inun odei 75ekin batea, Bai. eta bilokin genuen rekorra, eta hor behaiek eman zien txapela. Hoi dakat. Ona.